La huelga general sigue siendo el instrumento fundamental para la lucha de la clase obrera. Lo que sí cambian es, lo que tenemos que cambiar es el método, cómo llegar a esa huelga general. Y los instrumentos que antes valían ahora no nos valen. Hay que llegar a una mayor organización social, llegar barrio a barrio, multiplicarse en plataformas, distintas plataformas, para conseguir los éxitos que hemos tenido durante tantos años la clase obrera, que nos ha llevado a un estado medianamente social, ¿no? Pero sí, sigue siendo fundamental la huelga general. La otra pregunta que me hacía, si es suficiente. No, el ataque que estamos sufriendo la clase obrera por parte del capitalismo depredador y salvaje ya no es suficiente la huelga general. No es suficiente ni en Euskal Herria, que lleváis 8, y ni es suficiente a nivel país valenciano, que llevamos las mismas que llevan el Estado por la diferencia de composición sindical que hay. Por desgracia no tenemos un sindicalismo nacional fuerte allí. Estamos en la intersindical, estamos creciendo, pero cada herramienta es necesaria ahora mismo y no solo la huelga general. Sí, hay que cambiar. Bueno, ba, gaur egun gogoera ikusita, egia da, eguneroko gauza bat izan behar dela gure eskubideak aldarrikatzea, baina bezaretik importantea da, garrantzitsua da, egun potenta hauek izatea, ba, gure ahotsare entzuteko edo gozen entzuteko. Gero bestaldetik gure ezkerraldea nola dagoen ikusita, prekaritatea, desenplegu tasa eta gizarte zerbitzuen murrizketa da, eta ba, importantea da guztiok biltzea eta horren aldarrikapen gogorra egitea. Eta bueno, horren eskutik emakumearen egoera ere aipagarria da, beti egoera tamalgarriago batean bizi delako emakumea. Batez ere osasun mailan gizarte zerbitzuei begira eta importantea da bai kapitalismoarekin jotzea, baina baita ere sistema patriarkatu honen aurka ere gogor jotzea. Bueno, ba, grebaren inguruan esan behar dugu borroka tresna moduan etengabeko eztabaida eman behar dela horren inguruan. Bai, greba orokorren inguruan erantzun tresna bezala, konzeptualki baloratzeko eta kokatzeko gizarte batean ze baliogarritasuna eduki dezaken, eta baita ere deialdi zehatz bakoitzaren inguruan, ba bueno, ze gauzak egin diren ondo eta ze hobetu daiteken, ez? Baina orokorrean esan behar dugu, bai greba orokorrak, bai langile borroka, badela momentu honetan tresna ezinbesteko bat. Gure gizartean badago pulso bat, klasen arteko pulso bat, eta boteretzuek eta aberatzek nahi dutena da, bueno, aprobetzatzea dagoen krisi ekonomiko egoera larri hau, inposatzeko ba, reforma batzuk beraien interesen zerbitzura. Eta horren aurrean, ba, langileon aukerak bi dira. Edo onartzea, pasibitatean eta individualismoan murgiltzea, eta onartzea hori gauza dadin, edo beste aldetik planteatzea ba, erantzun tresna serie bat, ez? Eta hor kokatzen da inolako zalantzarik gabe agreba orokorra. Esaten duen moduan, ba, bueno, aztertu daiteke kontzeptualki eta baita ere deialdi bakoitzean gauzako ia hobetu daitezken, ba, sektore gehiago aktibatzeko, mezua gizartera hobetu heltzeko eta ber luze bat, ez? Eta bueno, hori inolako zalantzarik gabe eztabaida irekita dago. Ni bai azpimarratu nahiko nuke, ba, greba honetan hain zuzen ere badaudela bi faktore oso importantea direna, alde batetik ez dela geratu mugatuta esparru sindikalean, ireki dela deialdia beste eragile sozialei, eta ba, bai langabetuak, bai esklusioen egoeraren aurrean borrokatzen ari diren taldei ere, aukera eman zaio parte hartzeko bai definizioan, bai greba egunean, eta hori oso importantea da, eta beste aldetik planteatzen dela abia puntu moduan dinamika sozial zabalago bat martxan jartzeko, eta nik uste dut honek ba, lotura zuzenea daukala hasieran esan dakoarekin, hau da, greba orokorraren tresna beraren azterketa iraunkorrarekin, ez da, uste dut erreflexio interesgarria dela kokatzea greba hau dinamika sozial iraunkor baten piko bat moduan, eta baita ere, bueno, ba, aktibatzea eskaera zehatz baten inguruan ba, dinamika iraunkor hori, ez? Eta horre eukiko genuke ba, gutun soziala sortzeko egiten ari den alegina eta espero dut hortik frituak eta guko direla. Orduan oso importantea da langileok baten ari den pulso sozial honetan helburuak gure helburua zentzuren oso argi eukitzea eta baita ere aktibatzea helburu horiek defendatzeko dinamika iraunkor bat, zeinean greba orokorrak beste tresnekin batera ba, hor daude erabiltzeko ba, behar direnean eta komenigarria ikusten.